Lamarraxek esan zuen bezala, dala beste emakume trans bat interneteko ospetsua, beak esan zuen, askotan nola guk bizitze dugu eta pairatze dugu matxismo bat, emakume zisak baita dakatena gehi matxismo bat, trans izateagatik, gehi transfobia generala. Hoi ez bizitzeko askotan ez dugu izan nahi kolektibokoak, izan nahi dugu soziodadekoak, gero izan nahi dugu emakumeak eta gero ja kolektibokoak, ulertzen? Hor gatazka bat dago, eta da ez daolako informazioa egia esan, eta ezin dugu ez da ere errua bota inorriz, seguraskin ere emak eukiko bazitun referentziak nik 7 urte nitu nian, seguraski zeo zein gozula, baino jende guztiak esate baio, el niño es maricón, pues el niño es maricón. Ulertzen, eta de repente el niño no es maricón. Baita, ez zeola informazio hori ez. Karo, orduan nik ezin dut errua bota nire gurasoa, porque nire gurasoak dira, pues, pareja bat oso arrunta heterosexuala, tradizionala, baina irekiak dira. Baina, karo, ikuste dute umia hortakoiekin, eta umia itakoia guzti zaizkio, eta punto. Umiak nahi du peluka, umiak nahi du ez dakizte. Eta umiakoain, ez dakit, bakarrik lagunak dazka, eta denak neskak dira, ez dakit marikoia izangoa, eta derrepente irista egun bat, ez dala marikoia ia umia. Eta behaien barruan, ez du txirriatzen, baita da liberazio modu bat bezala, porque ez dute ulertzen oso ondo baita.